Argiaren podcastak. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri Egonarria saio berri honetara. Gaurkoak filosofiatik ere dexente izango du, basora joko dugulako, ze egun basora baino gehiago mendira joaten gara, hala ere basoak badu oraindik esan nahirik, eta jaten ere ematen digu. Egun gehien, perretxikoetarako, gaztainetarako, baina duela urte asko gure arbasoek ezkurra ere jaten omen zuten. Batez ere negua pasatzeko. Gaur gonbidatu berezi bat dugu, Euskal Herrian badira ezkurraren kultura berreskuratzen ari direnak, eta gai hau lantzeko Asier Bastarrika gonbidatu dugu, ongi etorri. Eskerrik asko. Aiako Goiabe baserriko kidea zara, Goiaben ezkur irinaren gaietak egiten omen dituzue, beste gauza asko ere bai, ogia batez ere, baratzea, baina ezkurrarekin urte batzuk badaramatzazue. Bai, 12 bat urte hasi ginenetik saltxeatzen ezkurrarekin. Saltxeatzen zer tirata edo ze amuri helduta? Ba, bilatzen nola aprobetxatu lurrak ematen diguna, guk behartu gabe, o, ikusi zer dagon, eta bueno, ikusi genuen bazegoela hor jendea pixka zekina horren, bueno, horren inguruan, da bazegoela historia bat atzetik eskurrak, eta poliki poliki hasi ginen, da poliki jarraitzen dugu. <laughs> Historiari helduko diogu, ze gure arbasoek ezkurra jaten zutela esan dugu. Zuk zer dakizu horretaz edo noiz arte jan izan da, nola biltzen eta prestatzen zuten? Nik azkenengo datoak hemen Euskal Herrian jasota daudenak, Dani Pérez Altamira etnobotanikoak esan du 50eko hamarkadan oraindik, jasotzen zala kafea egiteko eta hola. Ni suposatzet, holako elikagai bat eta gosea ez diala bateragarriak eta lotsagarria izan dala, da izkuta orain dala, edo askotan ere izkutuan, sartu digutela beste janari bat balitz bezala, bai ogi beltzean, bai kafean, sartu izan dala nahiko berandura arte. Baina, bai, gauza basatiak, oraindik ere basati hitza erabiltzen da pejoratiboki, ez? Da, uste jendea lotsaz izkutatu dula jandala. Da, bestela, oraindik leku askotan, kultura, gastronomikoan, adibidez Turkian, Korean, oso ohikoa da. Bai. Omen, ez naizelako. Bai, beste kultura batzuetan oraindik edo oraindik ez da galdu. Ez da galdu eta erabiltzen da komertzialki eta hola, uste dut Korean egiten diela, hola, tofu moduko batzuk eta gauza, eta Turkian ere hori irakurri o entzun dut, nik ez dut konprobatu. Ze ezaugarri ikusten dizkiozu, ezkurrari interesgarriak, ez bakarrik propietateen aldetik edo, bueno, hortaz baino gehiago, ze aukera eskaintzen dituen, gordetzeko edo, bueno, zertarako balio lezaken, ze ezaugarri ikusten dizkiozun? Ba, nik, interesgarriena ez dala landatu behar urtero, eta nahiko ematen dula, zerutik erortzen zaigu, bildu besteik ez da egin behar, ez da lurra ongarritu behar, eta baratzeko lan guzti horiek egin behar. Beraz, lurrak berez ematen digun, natura berez ematen digun elikagai bada, osagarria da, gaina, bateragarria, basoan dauden beste gauza guztiekin, bai animaliak, perretxikoak, esan duzun bezala, egurra, orduan ez da lurra hartzen zula justo zu nahi duzun gauza bakarra emateko, monokultibo da, orduan da basoan erabilera bat. Gero oso interesgarria da, eta taninoai esker, oso ondo kontserbatzen dalako. Orduan, bai da kontu eduki behar da, arra aukitzen duelako, nahiko errez,. Baina guk gure kasuan adibidez egiten duguna jaso ala, berotu golpetxo bat emate diogu beroa, arra baldin baka eo akabatzeko, eta horrela gero lehortu egin behar da, baina ez da oso delikatua, eta 4-5 urte lasai iraun dezake kontu handirik gabe. Taninoak aipatu dituzu, eta hori kontserbatzaile, bueno, funtzioa betetzen duen sustantzia bat da. Hala ere, horrek gustu garratza ematen omen dio, eta kendu egiten omen da, edo kendu egin behar omen zaio taninoa. Bai, taninoa, bueno, beste gauza askotan dago, baina kendu behar zaio asko jan behar baduzu. Taninoa berez ez da elikagaia, baina kopuru txikian osasunantzat lagungarria da. Aurkitu dezakegu, beti gauza basatiei aurkitzen dizkiegu arazoak, eta ezkurra beti taninoakin lotzen dugu, baina txokolatea, kafea, fruta asko, ardoa, dana taninoak date, baina orduan bai, taninoa gaina laguntzen du kontserbatzen. Jan behar baduzu platerka bat eskur egunero kalte egingo dizu. Eta eskur asko jan behar baduzu freskoa kalte egingo dizu. Baina nahasten baduzu ez dago taninoa kendu beharrik. Eta bestela baude teknikak taninoa kentzeko. Kopuru txikitan ez du halako eraginik beraz. Ez, eta txarrena da berdea onean, hala ere. Lehortu hala, jutea galtzen, sukaldatzean ere, erretzean ere, galtzen du. Ze prozesu dauka ezkurrak biltzen denetik, ba, kasu honetan, ba, ez dakit, ogi gisa jaten den arte, edo galleta gisa jaten den arte? Ba, bildu, eta hori, gu lehenengo lana urgentzia asko hartzen dugu, xomorroak akabatzea. Guk, zean, okina garan da labea ukitzen dugun askotan hor beroa, erdi beroa alperri, ba hor ematen diogu golpetxo bat, da gero lehortzea kontuz, lehortzen ba bere denbora behar du, baina ez da errez usteltzen ere, taninoai esker. Ta behin lehortuta, ondo lehortuta, gorde leike nahi dan denbora esan dudan bezala. Gero, azala kendu behar zaio, gu makinatxo bat hau, asmatu, bueno, asmatu ziguten hor eskola baten. Baina badago modu bat sinplea dala, babarrunak, aletzeko erabiltzea, da saku baten sartu eta makil batekin dinbidan ba, dinbidan ba eman. Eta azala bereiztea, eta gero ba, beti azala goruz dator. Guk hau, guk egiten deuna makinatxo batekin eskuz, traka, traka, traka pasa, eta oso errez kentzen zaio. Eta gero haizegailu bat daukagu ere, orduan haizeakin, ba, kentzen diogu azalaren gehiena. Ta gero guk ehotu egiten dugu, baina hortako errota, edozeinek ez dauka errota bat. Guk errotan ehotzen dugu. Ta Horiek okinaren privilegioak. Bai. Bai. Eta gurutzea, bai. Eta, baina bestela, sinpleki norbaitek erabili nahi badu, ba, alea gorde eta uretan, kontserbatu leike, adibidez, hilabeteak, ez, ura mugitu beharko litzake, ez? Edo, jun aldatzen, baina hilabetea eduki izan dugu, eta hola mantentzea fresko, jutea taninoa galtzen, eta gero, ba, behar dezunean, ba, batzuk atea, eta berdura, ba, guk, saltxakin, saltxa botatzeko berdurari, ba, hartzen dituzu batzuk, ez dakit, ba, etxean, lau bagea, ba, hartzen ditut 20, 30 eskur, zuritu, eta trak, gehitu, eta Hori, galdetu behar nizun, zertarako? Ze baliatzen duzue ezkurra, ze egiten duzue gailetak entzun izan ditugu ongi geratzen dela, baina Bai, galleta gaziak egiten ditugu, bai, hori cracker hola estilo bat, oi, oso ona geratzea. Zekaleakin nahasten dugu, zekale irinakin. Ogia ere gariakin nahastuta. Oso goxua geratzea taloa, artoakin nahastuta, ba bikaina geratzea. Ta bestela irinakin oso sinple krepeak. Krepea egitea. Ta ez du behar ia ez da taninoa kentzea, ze kopurua hain txikia da, ederra geratzea. Eta gero gu, ba, etxean sukaldean erabiltzen dugu, bai freskoan, ba, adibidez hamburguesak, bai beste aleren batekin nahastuta, osea, leike vegetala, o nahi ba haragiakin ere, ba, txikitu, hamburguesak egin. Edo bestela, ba, hori, ba, saltxa mole ere egiten dugu, txileakin da, hola. Tipulakin saltxa oso ederra geratzen da. Gainera, dauka ezaugarri bat, ahaztu baino lehen, gelatinizatu egiten da. Egiten da loditu bezala. Orduan, badago txokolate moduan. Egitea aixa, o aia, o no, esate diozu. Ez dakit. Papilla. Ara. Guk Eibarren aixa. Aixa. Aia ere esate zaio. Ez da sekula entzun. Zuek entzun duzue? Ah, baietz, mira. Gaztea zean. Hori izango da. Holakoak egin leik ez, orduan loditu egitea. Baina beti, ba, taninoakin baldin bada, ba, ni gomendatzen nahastea zeozekin. Eta berez, noa oso fuertian, ba, beste zeozekin nahasten baduzu, ja, ez dago, ez da taninoa hainbeste kendu beharrik, eta suabeagoa. Ze bera oso indartsua. Zuen etxean, gustatu beste erremediorik ez da egongo, baina zuen etxetik kanpora ze harrera izan du? Oso ona, galleta gaziak oso onak, baina guri lan gehiegi emate zigun, da, pixka guk frenatu dugu egitea. Lan gehiegi zerk? Ba, batez ere biltzea, guretzat da lan handiena. Ez daukagu sistema bat hola, etxean ere ez daukagu askorik, orduan joan behar dugu urruti, eta ba ez daukagu, nik uste dut ahal izango litzakela garatu biltzeko sistema bat, ba oliba, nik irudikatzen dut oliba biltzen dian bezala, manta batzuko jarri azpian, eta astindu, baina claro, haritzak pentsa ze tamaina dakaten astintzeko, ez? Artean kasuan, ba, errezagoa, ez dia hain handia, ez? Da bestela, ba, leku itxia eukita, ba, manta jarri azpian, da itxoin eroi arte, eta jaso. Baina gu noa ez dakagun gure etxean, ba, lan handia. Bai, batez ere, bueno, lana delako hori, ez? Mugatu zaituena. Zuez gain, entzun izan dugu, ba, ezkurraren erabilera berreskuratzeko eta beste proiektu eta hitzaldi eta tailer lexente entzun dira azken boladan ere. Badago berreskuratzeko joera bat edo proiektu interesgarriak abian jarri direnik? Nik ez dut ezagutzen, badakit Burgosen daudela batzuk irina komertzializatzen dutenak. Eta bestea tailerrak eta egon dira, baina hortara jarraitzeko, ba, gogua behar da, eh? Nik igual gazteagoa banitz, eta dakidanakin, Hori. igual animauko nitzake. Baina hori nik suposatzen, nik uste dut herri batzutan, biztanleria galtzen ari dana, bai Araban, Nafarroan, herri lurra daudela, proiektu interesgarria egin zitezkeela, baina guk ja ez ditugu eskura eta ni ez naiz ikusten, proiektu bat hemendik 10, 20 urtea egiten. Bai bultzatzen, baina ez ja Zuk laguntzen izateko. Gazteagoa bazina esan duzu, zure buruari ez, baina ezkurrari ikusten diozu, ez dakit, etorkizunik izan dezakenik, edo ezkurraren erabilera berriz ere, ba, ez dakit, gure sukaldeetan eta gure jakietan ibiltzeko modukoa izan daitekeenik? Ba, modu bat izango zan, ba, modu industrialago baten egitea, ba, gaztaina egitea, osea, pixka fruta bezala landatu, motzak, zuhaitz motzak, eta ba, oliba bezala, o gaztaina ere Extremaduran oain hola hazten da, zuhaitz txikiak, pasillotan, ba, hori beti ematen du lan gutxiago, baina gau, beti ongo zea teknologia eta petroleoa menpe. Orduan, etorkizuna nun dagon galdera oso zaila erantzuten, eh? Bueno, nik uste dut, zorionez, itzuliko alaz, itzuli beharko deula lurrea bizi nahi badugu. Zorionez diozu beste produktu asko ere izango dira, ze zuek Basoaz ari gara eta ezkurra aipatu dugu, baina basoan beste elikagai batzuk bilatzeko intentzioa eta asmoa eta ere izaten duzue. Bai, guk etxean gaztaina daukagu, baina bai ez dugu pauso horiek ematen, ba, modu industrialean. Eta gaztaina ezkurran aldian oso zaila da kontserbatzen. Orduan hor gaude. Gero guk urki ura hartzen dugu, orain laster hasikoa, ba, urtean 2-3 astez arteatzen diogu izerdia, eta hartzen dugu, da, oso elikagai ikaragarria eta Edari bezala Hartzen dugu basoka bat egunero 2-3 astez edo. Daramagu ja urte batzuk eta ba, ez da ere hortaz bizitzeko. Ba, hori, bueno, belardentan saltzen da, eta nahiko txarra zaporez eta ez da merkea, baina bere zuhaitza ematen duna hola gozo puntu bat oso ona da. Eta gero belarra, jan belarrekin nahiko be bai interesatua gea, hartze ditugu, baina beti dia gauzak oso zailak, gaur egungo ekonomia, burokrazia, sanidadea, gauza guzti horietako lio bat da. Orduan, guri gustatzen zaigu kulturalki mantentzea eta guk erabiltzea eta erakustea eta konpartitzea, baina beste batzuk heltzen badiote Bueno, beti ere hobeto da. Prest laguntzeko. Bai, ez, bakarra ibili beharrean, ba, puntu desberdinetatik lanean aritzea beti ere. Hoi da. Erreztasun gehiago denentzat. Biltzearen kultura horrek, basora joan eta elikagaiak biltzearen kultura horrek, zer dauka interesgarria edo ze logikari jarraitzen dio, kulturalki ere aipatu duzu zerbait, zer da basotik edo, bueno, bai, bilketa sistema horretan, funtzionamendu horretan mugitzetik, zer azpimarratuko zenuke? Bai, ba, guk sentitzen dugu biltzeak gure erro oso sakonekin lotzen gaituela, ez? Ze, hasieran nik uste dut, ba, basotik baldin bagatoz, esate duten bezala, bada zer dagon eta lurrak ematen diguna aprobetxatu, da harreman bat askoz harmonikoagoa, esker onekoagoa, eta ez hain bortitza, gehiago errespetatzen du komunitatea, naturan zikloak, eta orduan, ba, hori, zentzu guretzat oso sakona dauka zentzu hortan, eh? Ze barkatuko diate lagun baserritarrek, baina nekazaritza, behin sartzen dala, hola, gaur egungo ereduetan oso bortitza, oso pobretu egiten du lurra, oain makinariarik gabe eta petroleorik gabe, osea, mineri, batek esaten du mineria dala nekazaritza, ze behar du. Petroleoa, metalak, gauza guzti horiek, orduan, hor sartzen gea estatua, propia, pribada, patriarkado, niretzat dana dago oso sustraituta nekazaritzaren erroekin, eta noski ezin dugu alde batera utzi nekazaritza gaur egun, baina biltzeak lotzen gaitu niretzat, ba, bide bat egiteko beste errespeto kosmiko, natural, humano batea, ez dakit. Bueno, posible da. Gero gainera biltzeko kulturan ere sakontzeko ikaragarri geratuko zaigu oraindik, ez direlako ez ezkurrak, gaztainak, perretxikoak horiek bakarrik, beste mila kontu ere izango dirako, bueno, urki ura aipatu duzu. Bai, jan belarrak, belarre landare gehien gehienak, jangarria dira eta oso onuragarriak eta askoz elikagarriagoak barazkia baino. Eta jakin behar dira erabiltzen, ba, hor ere bide bat egin behar da, ez da bat batean. Jun da, jiji jaja, baina bai, bago bide polit bat jorratzeko hor. Gainera, beste harreman baten jartzen gaitu naturan zikloekin, eta hori, errespetatzen du, eta gainera gure osasuna zaintzen du. Ba, naturarekiko posizio horren gogoetarekin edo utziko dugu, eta egiteko dagoen bide hori, ba, zabalik edo Norbaitek ibili nahi baldin badu, horretarako atea zabalik. Eskerrik asko Asier gurekin izateagatik eta ezkurra ekartzeagatik gai gisa. Mila esker zuei. Eta entzule zuei ere eskerrik asko gure saioan izateagatik, badakizue gaurko atala ere beste guztiekin batera bizibaratzea.eus eta Argia atarietan izango duzuela ikusgai eta saio gehiago ere etorriko direla laster. Ongi izan, hurrengora arte.